Abiadura handiko trenaren 2 linea berrien aurrekontua onartu du Akitania Berriko eskualdeak. Larun batean Euskal Elkargoaren txanda izango da. Arratsaldeon guztioi, berehala ezagutuko ditugu proiektu horren xehetasun guztiak eta hurrengo minutuetan Agustin Zamora idazlearen azken erakusketa ere ezagutuko dugu hurbiletik. Ez galdu. Akitania Berriko eskualdeak onartu du abiadura handiko trenaren 2 linea berriak Bordele-Tolosa eta Bordele-Akize diruztatzeko plana. Gehiengo zabal batek babestu du 710 milioi euroko aurrekontua. Ipar Euskal Herriko 6 kontseilarietatik erdia abstenitu egin dira eta beste erdiak bat egin du aurkeztutako planarekin. Baina hau lehen urrats bat da. Aste honetan zehar, hainbat instituzioetan egingo dira proiektu honekin lotutako eztabaida eta bozketak. Horien artean noski Pirinio Atlantikoetako departamentuko kontseilua, bozketa ostegunean egingo da. Egun batzuk beranduago, larun batean hartu beharko dute erabakia Euskal Elkargoko kontseilariek. Sexu indarkeriaren aurkako protokolo bat sinatu berri dute Baionako Elizbarrutiak eta fiskalak. Protokolo horren baitan zehazten da Elizbarrutiak sexu eraso kasu baten berri izaten duenean justiziari jakinarazteko manera. Berriki argitaratu den Elizaren baitan gertaturiko sexu abusuen inguruko txostenean egindako aholkua izan zen hau. Eta horrela, informazioak fiteago joaren dira bi instituzio hauen artean. Des faits susceptibles d'être constitutifs de viol ou d'agression sexuelle. Eliz gizonek egindako erasoen inguruko jakinarazpenei eragiten die protokoloak, baina baita eskolak kristinotako langileei ere. Dans le cadre notamment des établissements d'enseignement catholique. Hala ere, konfesio bitartez jakindako erasoen berri ez dute eman beharko sekretu profesional gisa atxiki dezaketelako. Legeak dio baimenduta gaudela infrakzioak jakinaraztera sekretu profesionala izan da ere, baina aldi berean ez badugu egiten, ez baditugu jakinarazten sekretu profesionalagatik legeak ere hori babesten du, ez dugula zigor penalik izanen alegia. Baionako auzitegiak bi kasuren jarraipena egin du. Lehenean, 1988an hil zen Eliz gizona, eta bigarrenean, kasuak ere preskribatu egin duen arren, biktima estatusa jaso du erasoa jasan zuen lagunak. Elizan izandako sexu abusuei buruzko batzorde independenteak ikerketaren ondorioen berri emandako datuen arabera, Frantziako Eliza Katolikoan gutxienez 333.000 sexu abusu kasu izan dira adingabeen kontra. Iparralde eta Biarnoko Elizbarrutiak eman dituen datuen arabera, 1950etik 13 eliz gizonek sexu delituak egin dituzte hemen, eta 25 dira errekonozitutako biktimak. Agustin Zamora idazleak beti maitatu izan du sua, baita noski olerkigintza ere. Eta maitasun horretatik jaio da su hatxa erakusketa, orain Irisarrin aurki dezakeguna. Bertan, bi mundu horiek lotu ditu. Bi mundu lotu ditu honak, bat bertziari, bat da nubeit sokontza berezi bat naturari lotua. Eta naturak sortu dituenak nire bitartez, nubeit bitartekari izanez, eta mundu hori fisikoa da, nubeit. Eta bigarren mundu bat da poesiaren mundua, ez dena bitzen, ez dena fisikoa, espiritua, estetismoa eta sentimenduen mundu hori. Zizelkadurak suaren lanetik sortuak izan dira. Forma hauek ikusita ez da erraza jakitea nola eta zerekin eginda dauden.
Hau dira aluminio ortu eginikeko itxura batzu, forma batzu. Aluminioa, ere suertea eta sua ere. Hainiz gauza lotua dienak, elementu naturalak, eta niretzat beti natura da naizua artista bezala. Beti gizakia baina hobekio egiten du naturak, gizakiak nunbait kopiatzen du eta itxuratzen natura. Naturak gauza edegenak egiten ditu eta minesker berari hau txibaina hau egiteat aluminezko bere lujarekin. Aluminioa berezia da, urtzen da 7-8 gradotan eta isuri bezen laster gogortzen da hartuz erori izan den tokiaren forma, modelo bat, ez dakit ziruska, ez dakit segidan hartzen du isuri den tokiaren forma hori eta lantzeko izarri zaila da asko saioa egin ditut, asko denbora pasatu eta atseman dut sistema bat eta teknika bat horrako formak egiteko. Zaila da ere ez baita ura botatzen algaineat, zapartatzen baita, eta orduan konten ez aurkitzea. Saioak eginez, jostatuz eta hitz eginez suarekin. Pentsatzen baitut suak baduela nunbait inkonsientzi bat eta mintzatzen dela akurekin, gizakekin. Eta burutazioak egin ditu berarekin eta utzi nau berari urbiltzea. Ematen du beraz sorkuntza hauen sekretuek horixe izaten jarraituko dutela, haustin eta suaren arteko sekretua. Baina ezin dugu erakusketaren bertze zatia antzi, olerkiak kasu honetan 2021eko Hatxaren poesia liburutik hartutakoak. Horrela, zizelkadura bakoitzak bere olerki propioa du, edo olerki bakoitzak bere zizelkadura. Ni Hatxaren poesiaren liburuaren aduradun bat nitzerakoz, hor nuen nera intzinean liburua, eta denbora berian ari nitzen suarekin saioak egiten, eta suertez biak lotzea, eta zaitan burua, pentsatuz, aluminioekin magmatiko forma batzu atertzen ahal nituela, eta poesiarekin bertze magmatiko mundu bat ere, hori ez dena ukitzen da poesia. Hatxaren poesia urtero argitaratzen dute eta bertan edozeini ematen diote parte hartzeko aukera. Badira egonta 14 parte hartzaile eta eskolerri osokoak, badira diasporatik ere zonbait, eta badira umeak, aitzonak, amonak, euskaltzaindikoak, adituak eta bat ere ez dienak adituak, lehen aldian hasten dienak eta berze batzuk. Poesiak ez du mugarik, beti erraten da libertatearen simboloa dela poesia. Naiz eta ez den ageria, Zamoraren ustetan, zizelkadurek eta olerkiek bertze ezaugarri bat partekatzen dute. Olerki bat idazten delarik, maiz ez dakigu zehatezko den. Badugu gure barruan horako kaos bat ez duguna ikusten, eta hortik ateratzen ditugu hitzak suertez, eta ez dakigu aluminekin aterako ginuken, eta ateratzen dira beti zerbait, eta beti aintzinadoa. Su-Hatxa erakusketa abenduaren 17 arte bisitatu daiteke Irisarrin. Abenduko lehen 2 larunbatetan Baionako zeruak kriselluz bete dira. Eta larunbat honetan egongo da ikuskizun hau zuzenean bizitzeko azken aukera.
Errobi ibaiaren ondoan da hitzordua arratsaldeko 7:00. Guk gaurko saioa irudi zoragarri hauekin agurtuko dugu. Bihar arte.